Ongi etorriak ikusten zuleok, hementxe gaude, mai inguru baten inguruan, hobekio erranta, eta gaurkoan Baztango udalera eta aurkezten diren hautagaiak izango dira hementxe solasten, eta beraiek bakoitzak duen programa pizkoat erakusten baita ere, eta batzutan elkarrekin eztabaidan edo solasean ere arituko dira. Parte hartzaileak ikusten alduzuen bezala, handik hasiko naiz, Baztango ezkerretik, Inigo Iturraldi, ongi etorria, Inigo. Esker, gonbidatagatik. Vale. Baztango geroa bai, ondotik, Joseba Otondo, ongi etorria. Joseba Moreno, barkatu. Ja, joaten zaigu Joseba guziekin, 3 Joseba gara hemen mailan, eta tira, Baztango Navarra Sumatik, Isabel Olabe, eta Baztango EH Bildutik, Joseba Otondo, ongi etorria baita ere. Esker mila. Bueno, hemen 3 Joseba gaude, beraz nagusi, baina orain, aiztion argitu zuten bezala, ja dena arautua dago, bakoitza zuen denbora izango duzue, eta gaiai behala helduko diogu. Zurekin hasiko gara, Inigo, lehenbiziko zatian prestatu daukaguna da azken 4 urteotako balorazioa zein den zuek egiten duzuena, minuto bat. Bai. Bueno, minuto batez egiteko balorazioa nik ondoko errango nuke, ez? Bastan bakizuen bezala baztandarrok, 15 herri ditugu, auzoa ditugu, baserria ditugu, eta nik uste dut 4 urte hauetan bizket inbertsioak egin dela herri gehienetan eta auzo gehienetan, eta bide desente moldatu dira. Beraz, Baztan osorat ailegatu gara uste dut. Gero bertzaldetik ere, importantea da, Arras Baztan marka ere sortu dugula, nortasun marka, eta etortzunei begira, Baztanendako ere, pentsatzen dut, hau baitu importante izango dela, zen markatuko digu nondik nolako Baztan nahi dugun. Bestaldetik, Nafarroko gobernuan, 4 urte hauetan ere egon gara Baztango interesak defendatzen, beti ere Baztandarren nahia, Nafarroko gobernuan eta aitzine emanez. Eta aurrera goaz, beti ere minorian egon gara udalean, eta atera ditugu aurrekontuak 4 urte hauetan, eta lortu dugu zorrare jaistea zergakiko gabe Baztandarrei. Beraz, ondotik, Joseba Moreno, onteko amai ongi errango dut. Ez, guretako denatik izin da, ezkengo 4 urtetan, baina bai erran beharko dugu, bai hasierako 3 urtetan nahiko gogorrak izan zirenak, bai Bildu eta Ezkerrak saiatu ziren gure kontran jotzen, bai geroa bai Baztan eta Nafarroko gobernukin. Baina, hala ere saiatu ginen gure lan egiten, eta lortu ginen bai Iruñetik eta Baztanen gauz batzuk atera, alde hortik konten gaudera. Baztango Navarra Sumatik, Isabel? Bai. Legealdi honetan dediketu izan da berriz ere aroztegia paralizatzera eta lortu gabe Baztandarren 100.000 euro gastatuta gero. Infrastrukturak mantendu dira, baina inbertsio importanteenak ukitu gabe gelditu dira. Almandozko Arrobiko bidea Ganden legealdien puntu berean dago. Almandoz berriz ere zigortue. Itxi dugu Baztango museoa eta galdu dugu prehistoriko muestra importantena Nafarroan eta Europan, hau da Soalarko menire. Museo bat, eta 380.000 euro publiko galdu dugu. Elizondo plazan dagoen edifizio zen Bildurentzat el monumento a la gestión nefasta dena bai. Ahaztue, zikindue, azkenean Bilduk eta Ezkerrak oso bat ematera obligetu izen dira, eta hortara trasladatu dugu turismoko bulegoa, nola zen UPN-eko reklamazioa Ganden legislatura eta unten ere. Galdu dugu erregearen jurisdikzioa eta ez dugu osoko bilkuran konsekuentziak analizetu. Hau koske handia da Baztanentzat. Baztango EH Bildu, Joseba Otondo? Nik uste dut, 4 urteoketako balorazioa iterakoan balorazio positiboa egiten dugule, Baztanek baditu gauza eta beharra honitz, baina hor aipatzen aldugu, aurten, 4 urteoketan, Elkarrozko herrian eskola berria abiatu dugu, hezkuntzarekin konpromiso serio eta sakon bat dugu, adinekoen zaintzarekin ere bai, legealdi honetan, adineko jendei edo beharrean diren jendei, ezintasun batean diren jendei, otorduak etxera eramateko zerbitzua patu dugu, eta horrelako zerbitzu txiki haunitz jendeen eguneroko beharrekin zerikusia dutena eta jendeen ongizatearekin zerikusia dutena. Egin dugu azpiegitura inbertsio kozkor bat, auzoetako bide nagusiak berraztatzeko,
gisa guztietako esku hartzeak egin ditugu, Iruritako Dorrea jauregian berritutzeko puntuan dago, Elizondoko plaza berritu zen aski poliki geldituz gainera, eta herri guztietan inbertsio txiki haunitz inditugu, herriko beharrekin lotura zuzena dutenak. Eta hori da gure lan egiteko estiloa, beharrak zindiren eta inbertsio horiek egin. Azkenean izango duzue norbaitek intuzuen puntuei erantzuna edo egin nahi bat duzue, azkeneko minutua izango duzue lehendabiziko zati honetan, goazen orai bigarren puntu batera. Udal aurrekontua, proposamenak eta aldaketa, talde bakotxak, baita minutu bat duzue, beraz nahi duzuela Inigo. Bai, guk bastango ezkerratik ikusten dugu lehen erran duten bezala, horrek badugu zorra nola jaitsi dugun, kredituak hartzeko, maileguak hartzeko aukera. Beraz guk azpiegitura lanak, pileko lanak eta nahi ditugu ondoko urte hauetan gauzatu. Adibidez Azpilkueta eta Berauzuetako lanak, saneamendu, hornidura, argiteri publikoak eta nahi ditugu egin eta beste herri batzutan, adibidez Arraiotzera ere, ura eraman, urtero udan gaizki biltzen bai dira. Bertzalde, kirol instalazioak ez berritu nahi ditugu. Badira aspaldikoak, adibidez polikiroldegia, estaldura hotelatua nahiko gaizki dauke, eta nahiko genuke hori berritu. 200.000 eurotik gorako inbertsioa izanen da, potentea izango da, baina beharrezko ikusten dugu. Aldi beran, futbol zelaia ere nahi dugu, aurten egin behar dugu Nafarroko Diruduntzarekin batera. Eta bestalde ere, enpresa ekintzaileei laguntzeko partida nahi dugu sortu bastanen ekonomia pixket garatzeko. Gero, pasango geroa, bai? Bai, pues hastion erranduten bezala ez, gu aurrekontun ere ez du aukera izan parte hartzeko. Bai bakarrik Lemeziko aurrekontutan, 2016ko aurrekontetan parte hartu ginen, eta gainekun ez, baztertu gelditu ginen, eta pentsatzen dugu gauza horiek denen artean ahestu behar direla ez. Gero gauze bat izango zen, ja maioriak izan ez, gauzek atratzeko. Baina pentsatzen dugu lan desberdinetan haitu behar dela aurrekontutan. Eta gero proposatu aurreketan eta bezala, uste dugu herriko aurrekontuak ez zabaldu behar direla, porque herrietan ere egunizten ez dute eskubidik ez gauzak iteko. Eta udala etorri beharrean, igual hobe izango zen aurrekontu izabaltzia, haiek gauzak iteko ez, herrikoak. Bastango Navarro, Isabel? Bai. Aurrekontuaren erabilera talde politikoari diferentziatzen diona da. Eta guk sinesten duguna da, bastandarren dirua, bastandarren beharrentzat izan behar dela. Bai da solidarioak izateko, baina ez da gauzak alimentatzeko, ideologia alimentatzeko. Konbeniotan, juiziotan, rekursotan, banderetan eta bertze hainbat gauzetan 100.000 eta 100.000 euro gastatzeko. Zergatik ez dugu Giltxaurdin bertze munizipioak guk bezala duten instalazioak? Nabairen herentzia beti izan da Bilduren kexa. Nafarroaren deuda per capita altuena. Ez du misteriorik zor bat remontatzea inbertsio behartsuei uko egiten. Eta ez dugu konpartitzen kriterio argirik ez egoteak erabakitzeko zer inbertsio priorizatu. Ez dakigu zer kriterioekin erabaki da zigaurreko saneamendu egitea eta ez almandozkoa. Ados gaude hezkuntza eta sanitario zentroetan egindako inbertsioekin, baina mantenimendua inbertsoa baino gehiago da. Bastango Bildu, Joseba? Bai, Bastango udaleko aurrekontuek Bastango berrei erantzuten dute. Bastango aurrekontuak badu atal bat dela gastu arruntarena, eta horren bitartez Bastantaren behar handienak asetzen dire. Eta uste dugu, horrei hartio hori neurri handi batean lortu dela. Gizarte zerbitzuak direla, oinarrizko mantenimendu kontuak direla, eta horrelako gainerako alderdiak ere bai. Eta erakutsi du horrei arteko aurrekontuak baliagarri gertatzen dela herritarrek eskatzen dazkiguten gauzoiei bide emateko. Hortik gain dago inbertsioen kapitulua. Eta inbertsioen kapituluan egia da Bastanek duen lur eremu handiarengatik inbertsioa baino aldike gehiago direla mantenimendu. Hortarako beharrezkoa dugune da finantziazio sistema desberdin bat, Nafarroko gobernuari beti eskatu dugu, Bastan ikusita zein handia den, Bastanek behar dela finantziazio sistema berezi bat. Zeren Bastango finantziazioaren puska handiena transferentzia arruntzen boltsatik heldu baita. Eta hori behin baino gehiagotan eskatu dugu handitzeko, eta hori handiturik Bastanen aurrekontu handiagokoak manejatzen ahalko genituzke. Pasatzen gara gaiaz, ekonomia jorratuko dugu.
Gaur bizkoaz garapena, nekazaritza, industria, turismoa, 2 minuto. Bai, guk bastango ezkerrak legintzaldi honetan niri egokitu zaite industriako zinegotzi izatea, eta landu izan dugu etorri diren ekitzaile berriekin proiektuak eta hola, eta azken bolada honetan ekitzaile berri batekin egon gera, eta berak nahi du planteatu baztanen mobilitate elektrikoei buruzko enpresa bat eta hor gabiltza berekin gestio egiten, lagundu dugu udalean bilerak eginez eta gero Nafarroko Gobernuak ere elkarrekin eskutik joan gara, nahiz eta Nafarroko Gobernuan zenbait ordezkarik ez diguten gehi lagundu, ez? Baina, guk apostu egiten dugu horrelako enpresen dako, eta 30-40 langile inguru eskaintzen zituen, eta guk borrokatuko dugu horrelako enpresak txiki hortainak hemen gelditzeko. Bertzaldetik, erran behar, nekazarien lagundu izan diegula beti, laburtza hauetan eta lehen ere, hemen beren instalazio berriak hemen bastan jartzeko, bai nekazari gazteak eta baita ere nekazariek lehendik ere esplotazioa zutenak eta esplotazioa handitzeko, ez? Handitzetan tramiteak eta izaten dira nahiko luzeak eta izaten dira, eta guk beti udaletik presa izan gara horiei laguntzeko. Eta bestetik turismoan, guk teknikari baten beharra ikusten dugu, bastanen turismoa indarrean dago, bisitari pila bat etortzen dira, eta pentsatzen dugu nolapait ere behar dela produktu turistiko ezberdinak eta sortu bastanen, pixka bat masifikatuta dauden zonaldeak, bai Erratzu Xorrosin inguruei, Amaiur, hemen ere Ornozen Bertiz eta hauek pixka bat nolapait ere jende hori beste herrietara ere, bastango amorze herrietarat zabaltzeko. Eta hortako egiten zaiku ere, bastan marka, identitate marka, izaten aldela garapen honetan eredugarri eta erranen diguna, nondik nora jo behar duen bastanek etorkizunean bere garapenean. Joseba Moreno? Gu sinesten dugu Lekarozko kampusan bultzatu behar dela, ez? Bai, orain arte torri diren enpresa denak, Nafarroko Gobernu eskutik torri dire, eta Iñigo elkartzen duena, gu dakituna uko egin dugu, ez zuen proiektu zehatz batekin torri, saiatu zen, baina uko egin du proiektu hori, eta ez Nafarroko Gobernu edetik. Nafarroko Gobernu beti egoin depres, ekartzeko lana edo enpresak Lekarozera, ez? Baita ere, saiatuko ginen Bidasoa mailan talde bat o elkarlan bat itiez, berze udalekin, bilatzeko lan, zerbait denen artean ekartzeko Iruñetik lan hori ere, presak edo zein gauz, ez? Gero nekazarien buruz ere, pentsatzen dugu beharko dutela pixke laguntza gehiago ez, gaur egun burokrazia honitz badute nekazariek, eta igual sistema bat lagunduz internetez o online erten diena pixket laguntzeko o arintzeko kudakete hori ez, duten bulegoko lanak. Gero, turismokin ere, uste dugu nahiko geldirik egon dela udalen aldetik azkeneko 4 urte hauek ez. Bai, erran behar da, turismo igo dela bastanen, gehiena liburun esker, Maria Dolores Redondoren liburun esker. Eta, hortan segitu behar dela pixket lantzen, bai, ofizinako bulego berri horrekin, eta denen artean hor gelditu zen azkenan herriko itxuliskak eta hori denak akitute, herri desberdinetan. Eta gero, arras markako markakin ere, azkenean denak onartu ginen ere, ikusten den idea ona bezala zela, baina hortik ere, ez du ikusten sobera polizitatu behar zela marka hori ez, utzi beharko du hor denen artean atratzea itzinen. Isabel? Bai. Abeltzainak izan dire betidanik gure basoak zaindu dituztenak. Ez bakarriek, mendigarbiak mantenduz, baitere bastandarren bizimodu eta tradizioak transmititzen dute, eta lan bat irakasten dute geroxago etortzen direnei. Rekurso hau zaintzeko, zaindu behar dugu zaintzen duenari. Nekazal sektorea benetan lagundu nahi dugu. Proposamen bezala, hiri lurrak nekazal aktibitatera lotuta dauden, rekalifikatzeko aukera emango dugu, fiskalizazioa eta urbanismoko arauak bere aktibitatera egokitzeko. Industrian, arauak eta ingurumen berme guziak betetzen duten proiektuak defendatuko dugu. Ezin da proiektu batzuen lagun eta abertzei etxai izan.
ezin da arauak betetzen dituzten proiektuen aurka jokatu eta aldi berean onartuak ez dauden proiektuak alde egitea. Gure helburua da baztanen bizitzeko, baztanen lan egitea. Zerbitzu hoberenak nahi ditugu, lanpostuak, kalitatezko zerbitzuak eta komunikazioak dira la rezeta gure herriak mantentzeko. Baztandarrek baztanen gelditzeko. Baztango diruek enpleatuko dugu zerbitzu hoberenean eta ez konbenioan, sententzian, banderan eta hori guzien. Turismoan, Xorroxina parkalekoa erratzun dagoen azken turismoko aktuazio da. Eta ganden astetik aurrera Amaiur zentroaren lehenengo fase akordioa. Ibilbideak, errepideak, zirkuitoak, gainerako kuartelak orekatzeko diseinatutakoak ez dira kudeatu. Eta Elizondon, Baztango museoa azpiegitura bakarra itxi da. Marka Baztan, Arras Baztan germena izan da, jazta, ine da. Gure onartzea eta gure akordioa eman diogu. Finanziatu zen diru publikoarekin eta orain zailena gelditzen da. Hacerlo útil, hori da el reto, hori da helburua. Joseba? Bai, sustapen sozioekonomikari buruz nik uste behar diren berezi bi alderdi. Zer dagoen gure eskuetan eta zer ez dagoen gure eskuetan. Gure eskuetan ez diren gauzei buruz, aldike etortzen dire proiektu interesgarriak eta horiei beharko zaie bide eman, guretako interesgarriak diren neurrian. Ez du merezi gure eskuetan ez diren gauzen gibeletik tematurik ibiltzea pentsatu zunak norbait etorriko dela Baztan salbatzeko. Urta honitzetan hola ibil izan gara, hori izan da plantamendu nagusia eta ez da inor kanpotik torri hau salbatzeko. Beraz, gure eskuetan zer dago? Gure eskuetan dago Baztango ekonomia, autonomoen ekonomia bat, populazio aktibora 48% autonomoa dena hoi indartzea. Eta hoi nola indartzen alda? Baztango aktibitate desberdinen artean badago lotura nabarmen bat. Eta batek bertzea indartzen du. Nekazariek sortzen dute produktu ona, nekazariek sortzen dute paisaje eder bat. Nekazariek sortzen duten hori transformatzen alda. Transformatze horrek ekartzen du transformazio industria txipi bat, gero banatzen da. Paisaje horrek gero ekartzen du turismo jakin bat. Turismo horrekin gero landetxeak bizi daitezke. Landetxeekin gero zerbitzu turistikoak daude. Guzi hau osagarritzen daude gremioak, argingoan nahi direnak, gero horrein behar dien obrak egiteko, iturginak, guzi horren parte diren bertze arloak ere bai. Guzi hau osagarrituz, hor dago zerbitzuen sektore animeleko bat, funtzio publikoa, adinekoen zaintza, hori guztia dena Baztango egiazko ekonomia da. Eta hoi guk bai indartzen aldugu. Eta guk uste dugu hoi behar dela indartu. Hoietako bakotxe, aktibitate bakotxa, eta bakotxe indartzen den neurrian horrek indartzen du gure barneko dinamismoa. Eta dinamismo hortek sortzen alda jarduera gehiago eta indar gehiago. Hoi alde batetik gure eskuetan zer dago. Bertzaldetik nik uste eskualde mailan antolatu beharrak garela. Orai, tokiko mapa berriarekin eskualdeak sortzen direlaik egitura administratibo bezala, nik uste politika ekonomiko jakin batzuk behar bada industrialak eskualde mailatik egin beharko liratezkela. Zeren gure industria bortziritan dago. Beraz, komenigarria litzateke dena koordinatzea. Bueno, hemen ja bakotxak 2 minutuak jan ditugu. Orain, pixkoat, lau gai, lehenbiziko zatian ukitu diren, hor, erantzun nahi diren gauzak edo hortarako tartea dago. Beraz, Inigo, hasi zintezke, minutu batekin. Bai, garbi utzi nahi dutena, bai Josebari eta hemengo guzti eta Baztandarrei orokorrean, da enpresa, hemen Baztanen implantatu edo etorri nahi duen enpresa horrek ez duela uko egin Baztanei. Hori da, zenbait arduradunen, Nafarroko gobernuko zenbait arduradunen utzikeriagatik, erren dute momentuz uzten dutela hauteskundeak eta gero arte beren proiektua. Baina gu beraiekin kontaktua gaude eta lanean gaude hemen instalatzeko, Baztanen lana sortzeko. Eta garbi dago Baztango ekonomiak bultzada behar duela. Eta behar da, nik uste dut, gazteekin landu behar da, eta gazteak pixkat ekintzailere bihurtu behar ditugu, eta sektore guztietan oro har. Bai nekazaritzan, bai industrian eta turismo eta denetan. Eta Baztanen bizi daitekela, Baztanen lan eginez. Hoi utzi behar da garbi, eta badirela aukerak. Denen artean lantzen badugu eta sinergia sortzen baitugu, posible da hori. Joseba? Bai, bueno, Lekadazko kampusek sortu zelaik,
udalak gelditu zen bere eskuz, bai elize eta terreno txiki be. Ez zuten deus jakin nahi terreno horiekin eta itzuli zuten berriz ere Nasubinsa edo Nafarroko gobernure. Horai 8 urte eta ondoan eskatu dute terreno horiek, ez, enpresa hau kokatzeko, baina erran duten hastio bezala, enpresa hori momentuz maigani utzi du, bere proiektua berze enpresari bateri zeditu dio, eta hortan gelditu den. Ojalá tortzia proiektua ibaztanera, gu azkenean ez dugu gunekin ez erran behar, guri igual zaiku nondik tortzia enpresa, gu nahi dugu tortzia, sin más. Eta gero, hastean aipatu zuen bezala, zorrana, bai, bastan izan zuen zorra, zorra ikusea denborakin ere nola ordaindu den, behatare amortizazioa egin gabe, poliki, berze gu izaten dugun etxean berze hipoteka bezala, azkenean denborakin pagatzen da. Isabel? Bai, berriz ere erran nahi dut, guk arauak eta ingurumen berme guztiak betetzen duten proiektuak defendatuko ditugu. Gure helburua da baztanen bizitzeko, baztanen lan egitea. Eta kontatuko nahi dut ere gure proposamena, guk proposatzen dugun zerbitzuak. Hauek dira Giltxaurdi kirol eremuaren edatze eta hobetzea, Giltxaurdiko zubie konpontzea, zaharretxea adaptatzea, bere lankidei lanpostuak errespetatzen. Herrien arteko bus zerbitzua laguntza publikoarekin jartzea, osasun zerbitzu gehiago reklamatzea, Oronozko FP eskola indartu, herri bakoitzan fibra optikoa patzea. Eta irekitako wifi udal edifizioan hauek dira guk proposatzen ditugun ekintzak. Jose Otondo, azken erantzunak. Bai, nik uste mugarria den proiektu bat badela hemen eskualde osoan, eta hori da Oronozko lanbide heziketa zentro berria. Azkenean, bastan nora aterako da itzinerat, baiztuen arrandugun bezala, bastandarrek. Uste dugu, bastango indar handiena, bastandarrak garela eta hortarako behar dugule gure lurraldearen araberako formazio bat. Ononoz Mugaireko zentro berriak ekarriko duena da, hemengo gazteak, hemengo beharren arabera prestatzea eta horrek etorkizunerako aukera berriak eskainiko ditu. Europa guztian ikusten dugu tokiko garapena pasatzen dela lanbide heziketan berritu batetik, eskaintza berritu batetik, eredu berritatik, eta hori dela etorkizuneko apostua. Eta hortan egin ahala egiten dugun neurrian, emaitzak lortuko ditugu. Eta horrekin bat biztan da, inbertsio programa zabal bat herritarrekin zerikusia duten gainerako gauzetan. Baina estrategikoa izanen dena eta ez dugu aukera pasatzera uzten alda, Oronnoz Mugairen eskualdeko lanbide heziketa zentroa behar dugula. Lehen da biziko zatiai amaiera eman diogu, orain bigarren zati honetan errepideak, bideak, hirigintza, erdiz eta udal eraikinen kudeaketa eta baita ere batzar orokorra eta herriak aztertuko ditugu, beraz puntuz puntu joanen gara. Eta lehen da biziko puntua errepidea eta bideak, eta alde bakotxak minuto bat duzue, Inigo nahi duzunean hasi zintezke. Bai, bastandarra bakizuen bezala, bastan eremu zabaleko baiara dugu, errepideak baitu esente, pistak, bideak, ez? Eta guk egin duguna legintzaldi honetan da, altzen neurrian eskaeren arabera gan konpontzen. Baina ikusten dugu ere, horren beste eremu badu, horren beste kilometro baditugu, behar dela egin proiektu bat datorren legintzaldian urtero zerbait egiteko, eta hortako egin duguna da 8 milioiko kostu izango duen proiektu bat osatu dugu. Eta hori Nafarroko gobernukoi pasa diegu. Eta nahi duguna da elkarlanean, elkarrekin joan bardu egiten pista horiek denen artean. Adibidez hori, errate baterako, Aritzakungo barridek eskatu dute beren pista konpontzea. 20 kilometro inguru, gu horren aldinen dugu. Eta azken legislatu honetan, 700.000 euroko inbertsioak egin dira beraztatzen. Hortan jarraiteko dugu. Eta Elizondoko Ostanberriko zubia, nola ez, borrokatu behar dugu ondoko legintzaldian egiteko. Joseba Moreno, zuretak. Bueno, bai, azkenen Inigo erran duen bezala, gu pentsatzen dugu hemen bastan inguruan bi gauz importantea badirela iteko, ez? Lemezikoa izango zen gu eskatuko ginena Bastanberriko zubi hori itia, hori salida bat izateko, eta gero ere lekadozko pasarela, karreteren gaineko pasarela. Hori pentsatzen dugu beharrezkoan nahitarri ez behar dela hori pixketa gintzatzeko, ez? Eta gero, bai nazional lehun eta hogeita betekoa
Bueno, nola bada Nafarroko gobernuen proiektu bat bi gehi bateko karrilo egiteko, pues, alde gaude, ez? Pentsatzen dugu infrastruktura horiek hobetzen bali badire, bastandarrenako beti hoberena izan dela. Azkenean, hauniz jende ibiltzen direla karretera hortan, eta, bueno, hauniz denbora ere galtzen dira, ez? Lanera gaten diren jendia, sobera. Ez dugu sobera denbora egoten dira karreteran, eta, pues, hori dena mejoratzia importanti dira. Isabel, hola be. Bai. Bueno, errepide principala, hau da Nazional 121a, ez da bakarrik gure komunikazioko bide importantena, baizik arteria bezala, aktibitate normalak egiteko, hau da medikura gateko, unibertsitatera, administrazio publikoan tramiteak itera, gure bidea zuzena produkzio zentroari eta gure moduz, bastan produkzio zentroan bihurtzeko. Egunero goizez, pile auto atratzen gara, bastandik lanera gateko. Baditugu 10 milioi euro UPNek lortutakoak eta prest errepide honen kondizioak hobetzeko. Alde gara bi gehi bat karrilekin eta tuneleko desdoblatzearekin. Bideak, Baztango bidean mantenimenduko lana egin dira. Inbertsio importanterik gabe, inbertsio handiek ganden legealdean egin ziren Nafarroako gobernuan UPN zegoen. Espero dugu berriz ere gobernua hartzea eta berriz ere Baztango bidean inbertitu. Joseba, zuretan? Bai, bada, uste dugu Nazional 121A errepidetik nazioarteko kamion sobera ibiltzen dela eta hori behar dela konpondu. Egunero, 3.800 kamion inguru ibiltzen dire eta horre behar du nolabaiteko soluzioa. Eta soluzio horri momentuan ez zaila atera biderik eman. Baztanen baditugu 422 baserri ez dutenak hormigoizko biderik. Horrek behar du 8 milion euro. Eta uste dugu Nafarroko gobernuak hortan lagundu beharko zuela finantziazio beresi bat emanez. Gainera, uste dugu gaurko egunean Baztanen baditugula baserri barriatu haunitz eta horiek behar dutela georreferentzia bat larrialdiak gertatzen direlaik suhiltzaile eta medikuak horietarat laster eta bisi-bisi gateko. Gertatzen dena da, medikuetan aldaketa handiak izaten direla, suhiltzaileetan ere bai, eta ez dela lehen bezala, bertan bizitzera gelitzen zirenak eta baserri eta auzo guztiak zaunturik arrazgateko inongo arazorik ez zutenak. Beraz, horiek denak behar dire georreferentziatu, Leitzan eta beran egin den bezala, eta larrialdiak gertatzen direlaik Tokioketarat laster eta fite gateko aukera edukitzeko. Hirigintza, etxe bizitza, aroztegia, hau izango da orain jorratuko duzuen gaia, talde bakotxa minuto bat, Inigo. Bai, guk gusten dugu herrietan etxe bizitza desientei diela utzi gelditzen, konpontzeko arazoa daudelako, zen etxeak tamaino handikoak izaten dira, eta hortaz PAU bat hasi garatzen udalean, eta horrek zer nahi du, izanen dela aukerak, gero etxe horiek eta berritzeko orduan eta dirulontzak lortzeko, kasu batzutan, igual bikoitzarenoa jagatuko direlarik, ez? Bertzaldetik ere ikusten dugu etxe bat berritzeko momentuan, gazte batek zabaian nahi badu etxe bizitza bat egin, Prinzipe Biana instituzioekin beti arazoak daudela, lehioak eki behar dielakoz eta horrelakoak. Horren hori nolabait nahi dugu konpondu Prinzipe Bianarekin bilerak eginez eta pixket errestasunak emanez jendeai etxe hauek zaharberritzeko. Bertzalde, udaleko hirigintza planenen nahiko genuke lotu. Eta azkenik, aroztegia presis bat da, eta gure gainetik egindako inposatutako bat da, eta gu Baztango ezkerrak ez dugu inoiz ikusi, ez dugu ikusten ongi. Joseba? Bueno, pues gu hasteko eskatzen dugu hirigintzako plan municipala akitzea, ez? Uste dugu hori dela gauz principalena. Horren gain, pues bueno, bai indire gauz batzuk, por ejemplo, pues hori PAU hori, onartu den PAU hori, nukleo urbanotan herriko nukleoetan laguntzeko jenderi, baina ere ikusten dugu egoera bat txarra, porque jendia, generazioen bat kasi osoa ganda kanpora, eta erosi dute pisu kanpo, Baztanen kanpo. Eta hor egun, hori etxe horiek moldatzeko, diru hauniz kostatzen da, eta hauniztan ja ikusten dugu nola teiatu giatorri diren beti, ja horiek ez dute bueltik. Eta horixe, gaztiek ere, berreskuratzeko etxe horiek, hauniz kostatata, ez dute lanik seguruak, ez? Badakigu gaur egun ze soldata eta ze etorkizuna duten lan hortan, ez? Eta gero,
aroztegien buruz, bueno, gu uste dugu proiektu on bat dela, karriko du diru baztaneko eta lanpostuk ere ez. Isabel? Bai. Bueno, imprescindiblea da plan generala berritzea, ataskatua dagoen Bildu eta Ezkerrak ez dutelako nahi aroztegia agertzea. Jabetza pribatuarekiko errespetu osoa nahi dugu. Laguntzetan sinesten dugu, baino ez fiskalitatearen zigorran. Aurratzen edo inbertitzen dutenei etxe bat erosteko. Onartu dugu akordio bat, PAU bat redaktatzeko laguntza publikoak handitzeko, eta ona da hau. Aroztegia proiektua, aroztegia proiektua gehiago edo gutxiago gustatzen alzaigu. Ongi edo gaizki duritzen alzaigu, baina proiektu ekonomikoa da, baztanera enplegua ekartzen alduena. Aroztegia 100.000 euro kostatu zaizkigu abokatuak, prokuradoreak eta informeak ordaintzen. Azken bi sententziak 50.000 euro gutxi gora bera kostatuko zaigu. Hauek legislatura hontan azken zifrak dira, eta ganden legislaturan gauza bera, eskandaloko zifrak galduek Bildu eta Ezkerrari esker. Baztandarren diruak, baztandarren ongizatean inbertitzea gustatuko litzaidake. Josu? Bai, gezurra da azkeneko bi sententziek 50.000 euro balio dutela. Beti ere, udalplana UPN-ren gobernuak gelditu zuen aitzineko legealdian, aroztegiako mantxa sartu ahal izateko, udalplanaren lurralde ordenazio estrategia eta ereduan. Eta hor gelditu zen azpiloko oinez. Uste dugu herrik askoak bizi berritu behar direla, ustutzen ari direlakoz, eta hortarako 190.000 euroko akordio bat firmatu dugu Nafarroko gobernuarekin plan hori egin ahal izateko. Baztanen alokairua garestitzen ari da, azkeneko urtoketan 100 euro inguruan, eta uste dugu alokairuari buelta bat eman behar zaiola. Eta baztangu dela itzindari izan zen Nafarroa mailan, etxebizitza departamentuarekin akordio bat sinatuz alokairuko boltsan parte hartu ahal izateko. Uste dugu Sagueseko proiektua berreskuratu behar dela, alokairu sozialeko etxebizitzak egiteko, baita Ornozko kamineretakoa ere bai eta helbetekoa. Eta gisa hortan, aroztegia uste dugu proiektu txarra dela, 700 pertsonako herri berri bat sortu nahi dutela, baztanekin ez duela bat ikustekorik eta bertze zorraiti erantzuten diola. Bueno, orain erdiz puntua dugu, Inigo nahi duzunean minuto bat. Bai, nik puntu honetan garbi utzi nahi nuke baztandarrok Baztango Ezkerraren posizioa. Guk badakigu zer dagoen erdizen, badakigu lurroien azpian ze altxorra dagoen, eta garbi dugu enpresen batek, bai lehen etorri zen Magnesitaren Navarra, beste dozen enpresa etorriko baleia ere dutela esplotatu, guztiatu, guk zuteko pres gaude. Guk nahi dugu sartzea proiektu bat, nahi dugu sartzea ze onurak eta ze kalteak egingo dituen proiektu horrek. Eta guk hori dena ongi ikusita, guk nahi duguna da, baztanek erabaki ez dela, baztandarrek zuek erabakitzea. Eta hortako egingo nuen konsulta bat. Eta zuek errango zenuten erdiz bai ala ez. Baina hori izango da gure posizioa, eta guk hori respetatuko dugu gero. Joseba? Bueno, bai, azkengo ebazpena ezatute, onartzen dugu ez da besterik gelditzen. Eta botatzen pixka falta gehiago ez defenditzia, ez publikoki gehiago defenditzia. Beste aldetik, oraindik ez dugu zautzen proiektuai, eta ez badugu zartzen bitartean ez dugu deuserten ari. Gu, balin bada zerbait, nahi dugune da, enpresoi nor dagoen aurgibiletik kartzea proiektu udalera eta ikusteko, eta orduen hasiko ginen ikusten eta solasten da. Ze posibilidade baden, eta bai ez egiten altzen horrez. Eta igual baita ere eman beharko zaion eskubidei, kasu honetan baztandarrek dudik gabe. Isabel? Bai, legislaturako sententzia importanteena ez du 10 minutu merezi izan osoko bilkuran. Erregerena sententzia, jabe mehatxu eta prekarioa bezala uzten digu. Etorkizunean hektarea horiei buruz hartuko diren erabakien aurrean. Erabakiak hartzeko eta Magnesitas bezalako proiektuetan mahai gainean zegoenean baldintzak jartzeko aukera izan dugu orain edo etorkizunean izango dugun egoera hobe batean. Itzuli badira. Kudeaketa garai eta Bildu eta Ezkerra aurre egitearekin batera proiektuak baloratzeko eta benefiziario nagusiak
izateko aukera kalde batera uzten dira. Joseba? Bai, Erdizek gaurko unean balio ekonomiko handia du. Urtero, 80 baserritarrek ibiltzen dute, 80 enplegureendako importantea da. 500 behiburuk, 1000 ardiburuk eta 100 zaldi behorrek han alatzen dute urtero. Balio ekonomiko garrantzitsua du. Erdiz gainera, babes bereziko eremua da eta Europako ingurumen zaintza legeen barnean. Horri buruz, Zilbetin eman zen sententzia erdizerako baliagarria eta aplikagarria da, eta Zilbetiko kasuan errantzuten, ez zitekela olako jarduerarik egin inguru hortan. Eta biak babes bereziko eremu berean direnez, nik uste gaurko gunean dena errana den Europako jurisdikzioaren arabera eta indarrean diren legeen arabera. Erdizen balio handiena da, gaurko egunean duen balio hori, erran dugun balio ekonomiko hori eta ingurugiro aldetik duen balio hori. Horai, udal eraikinen kudeaketa, zurekin hasten gara Inigo, minutu bat. Bai, bueno, nahi nuke erranik Elizondoko plazan dugun eraikin horretan, turismo bulega hor ezarri dugula, eta beste udal zerbitzu gehiago ere neko inola horret eraman, ez? Errate baterako, posible gara estudiatzen aukera ezberdinak, baina gintza olako zerbait ere, eramaten alko zen arat, pixkat udalan ere leku gehiago izateko. Bestaldetik, erran behar ere, udal eraikinak nahi dugula energetikoki jasangarriak izatea, ez? Eta hortako ikara proiektu bat egiten zedernarekin batera, bai Elizondoko eskola publikoa, bai polikiroldegia, eta baita ere aurre eskola, denak berotuko zituen instalazio galdara bat jarriz. Galdara hori izango zen, ezpalakin funtzionatuko zuena, eta horrek alde batetik izango zuen kosto ekonomiko txikia urtero udalentzat, eta bestaldetik jasangarria izango zen. Eta guk bide hortan nahi dugu segitu udal eraikinak mantenduz eta konponduz. Guk pentsatzen dugu Elizondoko plazan eraikina ere probestu behar dela gehiago eta elkartzeko hor zerbitzu batzuk, ez? Adibidez, bake epaitegia, bai DNI-a edo behar diren beste zerbitzuk ere. Gero, bastanen bai badire haunitz eraikinen publiko, ez? Eskolak eta medikuntza zentruk eta hola ere. Eta, pentsatzen dugu hori dena mantenitzea kostatzen dela, baina eske beharrezkoa da. Nola baita ere, poliki plan bat inbeharko zen, hori dena mantenitzeko eta bultzatzeko, porque nahi eta nahi beharrezko dire gauzoiek herrien dako, ez? Eta, Isabel? Bai, bueno, giltzaurdi. Gutxiago kostatzen zaigu giltzaurdi, baina oraindik inguruko instalazio txarrena da. Eta ez osatua dago hasieratik. 2 legislatura ditugu bere edapena eta zerbitzu gehiago bete ditzaten. Egingo duguna reforma hau da, merendero eremua eta erretegiak gehituko dugu. Sarrera aldatu egingo dugu eta parkina trasladatuko dugu bertzealdera. Ume txikiek dituzten familientzat beharrezkoa da bertze igerileku bat gehitzea. Ados gaude hezkuntza eta sanitario zentroetan egindakoak inbertsioekin. Eta ja errandut bezala, Elizondoko plazan dagoen edifizioe, zen bildurentzat durante muchos años el monumento a la gestión de Nabai. Aztu ez ikindue, eta azkenian, uso bat ematera obligetu izan dira, eta edifizio hortara trasladatu dugu turismo bulegoa. Hau da, egin dugune plazan, Elizondoko plazan. Joseba? Bai, Elizondoko plaza aski polite utzi dugu, inbertsio txipi batekin, zuaitzekin, bere parterrearekin eta hola. Uste dugu, udal edifizioi buruz baditugula bi erronka. Bat da, irisgarritasuna, aksesibiladia. Jende guztiak horietarat zirrikadun aulkikin edo beren ezintasun makur guztiekin hurbiltzea. Eta hortarako udaletxe azpiko aldeko komunek behar dire berregin. Herritan falta dire komunek, herri honetzetan, adineko jendeak kanporate tranquil aixatra izateko, eta behar dire horiek denak ere aksesibilak egin. Eta horrekin batean, energia eraginkortasun, energia trantsizioa antolatu. Inigok dagoeneko aitzinatu duen bezala, proiektu horrekin, baina baita udaletxea arizkunenea behar den bezala berotu alizateko, energia berriztagarriekin proiektua bulkatuz. Eta Baztango udal edifizioi buruz, mantenimendu etengabekoa egin beharko da, edifizio pile bat daudelakoz, 23 ur deposito adibidez,
herrietako eskola guztiak, orai Oronoz Mogairen medikoaren konsultategia handituko da, eta uste dugu inbertsioak hortan zentratu behar direla. Asten baldin bagara giltzaron behar guztari joiten, ez gara llegatuko. Batzar orokorra eta herrien kudeaketa. Inigo, minutu bat. Guk usten dugu baztane duen berezitasunengatik herri bakoitzean daukagu alkate edo herriko ordezkaria, ez? Eta alkatekin batera beti gehienetan mintzat izaten da alkate lagunak edo alkateekin batera taldean lanian itzen dinak. Eta ikusten dugu herri bakoitzak egin behar duela herri bera, ez? Beren lanakin egin behar dutela. Beti udalak lagunduta, garbi. Baina herritarrek beraiek egin behar dutela batzarrean erabakitzen olako herrien nahi duten, ze beharrak dituzten, eta horiek alkateak transmititu edo pasako digu udaletxea. Eta udaletxeak beti behar bizan batzarrea instrumento tramonkul bezala herriarekin jakiteko herriain nahia zein den. Bestaldetik batzar orokorra bere funtzioak ditu, ordenantzak berritzen azken urteetan ditu dira talde bat, eta agian bai autonomia gehiago beharko lukela ikusten dugu, baina hori landu beharko zen. Joseba? Bai, pues ikusten dugu nola poliki jendia ez da erten herriko batzarretara, ez? Ez dakigu zergatik. Jendia gero eta gehiago bere familiko, bere etxeko inguruten gelditzen da, eta ez du leheno bezala ateratzen bai auzolanetara edo bai herriko batzarretara, ez, laguntzeko eta bere hitza emateko. Osea, zerbait galtzen nahi da herritan. Hortik aparte, hastion erran dugun bezala, uste dugu premiazkoa dela herriko aurrekontuik zabaltzeko, porque ez dugu normal ikusten, igual alkate batek banko bat kanbeharra dela eskatzera udalera. Pentsatzen dugu aurrekontu zabala horrekin alkate batek erabakitzen aldu zenbat banko non jarri behar den edo zenbat kamion, baina hori dena bere kabuz, ez beti udalera ganbeharrik eskatzera. Isabel? Bai. A ber, gure gobernu proposamena irekia, gardena, baztanderrekin komunikazio konstante baten bitartez, eta udal organoen arteko eskumenak ongi mugatuak, azpiloko administratiborik gabe da. Baztango organo administratiboak, hau da, pleno eta junta generala, badute bakoitza bere kompetentziek. Bakoitza imprescindiblea da, eta bakoitza badu bere zeintzue. Ez dugu hau inoiz manipuletuko. Udal administrazioa herritarren hurbilen administrazioa da. Navarra sumako zinegotzi guztiak baztanen bizi gara. Baztanen bizitzean norberaren aurkera pertsonala izan da. Gure familiek hemen bizi dire. Gure lehentasunak bertan daude. Ez dugu bertzerik. Baztanen ditugu gure sustraiak eta baztango zoko guztietan sakonduko gara. Joseba? Bai, kontu nahi buruz uste dugu hasteko gauza bat. Herriei afektatzen duten gauza handien inguruen herritarrek behar dutela erabaki eta herriaren errana behar dela errespetatu. Aroztegian bezala, baina bertze gauzetan ere bai. Hoi ezpain badaiten, gero alferrik ibiliko gara, erranez herrietako batzarrak indartu nahi ditugula, ez baldin gara kapaz errespetatzeko herritarren errana beren herriak afektatuko dituzten proiektu handi buruz. Guk beti sinetsi izan dugu Baztango Batzar Nagusian 32 ordezkari daude, herri guztietako ordezkariak, udaletxeko 13 zinegotziak, sufragio unibertsal bidez hautatuak, eta uste dugu Batzar Nagusiak behar duela Baztango kudeaketan protagonismo handia izan. Zerengatik? Barran dugunarengatik. Herri guztietako ordezkariak hor daudelakoz, eta ere bai, sufragio unibertsal bidez Baztan guztitik hautatutakoak. Eta hor egin beharko liratezkela, hartu beharko liratezkela Baztani buruzko erabaki handiak eta Baztani buruzko hildo estrategikoak. Beraz, orain tarte bat irekiko dugu, zintzilik gelditu direna, errepikatu nahi diren tarte horiek, solastartea beraz, minuto bat Inigo zuhasten zara. Bai, nik kirolek arloko zinegotzi bezala Isabelei nahi nion argitu, giltzaurdi instalazioa kirol instalazioa dela, ez dela isialdiko instalazio bat. Orduan, lehenik guk lehentasuna bermatu nahi dugune da, kirola egitea jendeak eta duinki gaina egitea. Gero, jartzen alba da, erretegi bat eta asteburu pasa egoteko familian ongi,
ez ongi dago, baina Giltzardi da kirol instalazio bat. Eta bestaldetik, enpresa publikoa egin dugunetik, 200.000 euro inguru urtero udalak aurrezten ditu ematen den kudaketa honengatik. Gero bestaldetik erran nahi nuke ere, aroztegiai buruz hemen aipatu dena, aroztegia ez dugu bakarrik hemengo talde batzuk ikusten bakarrik proiektu hau ez duena baztango. Prinzipe bianatik beha aste honetan ja etorri da informe bat erranez kontrako txostena inez hotelarintzako. Orden, erten zuten onuroie lanpostuak eta nun daude hori, hotela ez badakitena ze lanpostu, zertaz ari gara. Bezi zaunek egin behar duena da atzera joan. Joseba. Bueno, aroztegiakin segitute, erran beharko ginen, faseatu dagoela, ez, 5 fase dagoela, planteatu eta lehenbiziko fase inen dela segidun. Fase hortan 58 etxe bizitze inen dire eta hasiko dire lanpostuk sortzen. Ez bali madire lehenotik ere sortu, hainbeste juizuekin, hainbeste trabakin nola, esia behatze urteia geldituta proiektuan. Hasieratik ematen ginen errestasun bat, segurazki lehenotik izan ginen lanpostu behiek. Gero bestaldetik, haitu dugu ez, 700 persona torriko direla bizitzera. Erran behar da ere baztanen, populazioak gero eta bajoa daudela, eta behar dugu jendia. Eta gu ez bagara bakarrik gure kontuz onditzen, onartu beharko dugu kanpoko jendia etorti baztanera. Nola baitere gure zerbitzu mantenitu behar dugu. Azkenean, udaleko aurrekontu zabala da, ondia da, eta nonbaitetik atera behar dugu diru, Eta gero aipatu dira, inbertze proiektu eta inbertze gauz, hau, lanbide eskola, ez dakitzen pista, baina hori norek harri behar du, noren esker, erran behar da ere, Nafarroko gobernun esker, atorriko dira gauza baztenera. Isabel, Bai, gu belateko importantzean insistitu nahi dugu. Belatik izan behar da sarrerako ate bat, eta ez bakarrik atratzeko modu bat. Errepide segurua, komodoa, praktikoa, baztanen zentro produktiboan bihurtzeko, erreferentzia zonaldean. Bloke honetan guretzat errepidea importantena da. Joseba. Bai, aroztegiari buruz, aroztegia da Marbellako eredua baztanera tekartzea, eta Marbellan seguro lanpostuak sortu zituztela. Kontua da, ja, hoi baztanerako nahi dugun, edo nahi dugun bertze eredu batzuk. Gu uste dugu, badila bertze eredu batzuk Europan, eta guk Europari behiratzen dugu. Landa eremu bezala zer dugun, eta hortik nola piztu daiteken dinamismo ekonomikoa. Kisuan ere egin nahi zuten aroztegiakoaren gisako proiektu bat, orai urte batzuk, Amaiur Aizkun artean. Eta batzarrek ez zerrantzuten, garai hortan errespetatu zen, batzar horien errana, eta ez tain. Eta orai hor zer egin dute, 8 hektarea sagarrondo ekologiko jarri dute, beraz, aroztegia eziteak aukera eman dezake, bertze proiektu batzuk ekonomikoak egiteko, ingurarekin bat egiten dutenak, eta lanpostua ere sortzen aldutenak. Guko eskatzen diegu jende, pixka bat, zentzuzkoak eta burutsuak izatea. Garai batean erran ginen, prest ginela, hotela onartzeko. Hotela, ez 228 etxe bizitza. Aktibidade ekonomikoa, hotelarekin berdin sortu daiteke 228 etxe gabe. Karo, negozioa dago hortan, rekalifikazioan, eta hortik atratzen duten errendimendu guzi hortan. Orain ja, bigarren zatia akitu dugu, 3. pasatuko gara, eta 3. honetan batez ere udal zerbitzuak izanen da jorratuko duguna, eta lehendabiziko puntua hortan daukaguna da adinekoentzako zerbitzuak zaharretxea eta talde bakotxak minuto bat. Bai. Zurekin hasten gara. Onge da. Bai, guk ikusten dugu etxez-etxeko zerbitzuak arrazongi funtzionatzen duela baztanen, eta gero eta beharra gehiago dela, eta zerbitzu hori nolabaite handiagotu eta indartu beharko genuela. Gero ere, bertze programa jarri dena legegintzaldi honetan praktikan da, gero eta jende gehiago da beharra dituenak ezin duenak berak etxan sukaldatutola, eta orduan guk programa honekin ematen digu iatekoa etxerat. Eta utzi gorara 30 persona inguru programa honetan parte hartu dute, eta egiarteko balorazio arras positu egiten dugu, eta uste gu horre jende gero eta gehiago eskatuko dela indartu beharko dela. Gero, zaharretxean inda plan bat, eta plan horretan ikusten da, zaharretxea zaharberritu beharko dela osorik, araudiekin betetzeko, eta orduen hor dauden dependienteak eta beharko dute hor tokia izan. Beste batzundako igual pisu tutelatuak eta beste eredu batzuk ere bilatu beharko ditugu.
Joseba, zure txanda. Bueno, pues gu pentsatzen dugu, uste dugu, oraingo enpresa ongi kudeatzen nahi dela ez, Zarretxea, hori alde batetik. Bertaldetik, pues bai, Iñigok errandu bezala, bada plan bat ine, eta plana hortan, emaitz batzuk bota du ez, eta hortan agertzen da nola bada necesidade bat, pues mugikortasun normatiba berritzeko ere, obra bat behar dela. Obra hortan, pues bueno, pixket kezkatzen gara, txipituko dela plazak, baina bertzaldetik ikusten dugu beharrezkoa dela, ez? Hor gelditzen direna, pues, zerbitzugunak izatie. Gero, bertzaldetik ere patu de martxan bai janaria eta garbitzeko arropa tola zerbitzua, eta bueno, pentsatzen dugu gauza ona dela, herrikoen dako, eta bide hortan segitu behar dela, nola baitere, zerbitzu gehiago adineko jende mamartzeo bere etxean gelditzeko ez denak Zarretxean hor elkartzeko. Isabel? Bai. Bueno, Zarretxeak bertako residenten behar eta perfilari egokitu behar da. Gure preokupazio printzipalena Zarretxean bizi diren pertsonak dira. Haien atentzioa, zerbitzua eta behar duten zainketa, haien ongizatea lortzeko. Gure bigarren preokupazioa bertako langileak dira. Zarretxea instituzio garrantzitsuena da, pertsona hobeagoak egiten gaituena. Baina gainera, hainbertze behar dugun enplegu femenino horren motorra dela uste dugu. Edifizioa egokitzeko usuarioen etorkizun perfilari aldi berean oso importantea da plantillaren adekuazio estudioa hastea. Momentu honetan, Zarretxea lortzen ari den estabilitatea konsolidatzeko gestio indirektuaren kontinuazioarengatik apostu egiten dugu. Joseba? Bai, baztanek behar du etorkizunerako Zarretxea pentsatu, prestatu, eta hortan buru belarri gaude, gobernuaren apostua izan da baztanen, hortarako adinekoak zaintzeko plan bat egin dugu, eta hortarako definitzen da pixke bat goiti behiti Zarretxea zertarako beharko litzateken. Bigarren pausu batean, etorkizuneko geroaldiko erabiltzaileen perfila kontuan hartuz, laneko plantilla kontuan hartuz eta edifizioaren muga kontuan hartuz, plegu tekniko bat atra beharko dugu Zarretxearen erreforma planteatzeko. 2-3 milion aurrekontua duen erreforma bat izaten alda, handia. Gaurko egunean patronatuak badu diru puska bat, baztango udalak ere, azkeneko urtokoetan egin duen gestio onarengatik badu behar izan ezkeroz maileguak kredituak eskatzeko aukera, eta nola nahi ere uste dugu Nafarroko gobernuak ere dagokion ardura hartu beharko duela eta finantziazio honetan parte izan beharko duela. Eta hortan lana eginen dugu Nafarroko gobernutik ere bai, finantziazio iturri beresi bat eskuratzeko Zarretxean egin beharra den erreforma handi hau egin ahal izateko. Horai kultura izango da jorratuko duna, hemen, minutu ordea jarri badugu, baina minuturaino behar joan daitezke. Beraz, kultura, zurekin azten gara iniko. Bai, hemen erran eduke, udaletik programa kultural zabala osatzen dela urtean zehar, eta gainera arraz importantia ere dena garantitzue, da herri gehienetan ere badila elkarte kulturalak, eta hauek lan handia egiten dutela beren herrietan eta ekitaldi kulturalak aurrera emanez, ez? Eta guk hori segituko dugu orain arte bezala diru lagunduz eta alden neurrien etxita tratzeko hau. Gero baitere egia da, baztutan kulturako edo ekitaldi hauek askotan erizondo zentralizatzen dira eta pixka bat bai nahiko nuke ondoko laburtetan herri guzietara gehiago banatu, baina beti ere herriko elkarteekin eta elkarlanean aituz. Joseba? Bai, guk pena handi hartu ginen ez, baztango museo etxizenik, baina, saiatuko gara, uste dugu badela oraindik aukera bat berreskuratzeko eta saiatuko gara hortan, berriz ere partzen aldugun nola baitere martxan baztango museoa. Beste aldetik, ikusten dugu gauz betona ez, Amaiurko museo zentru hoi, Nafarroko diru partia nominatibakin lagunduta, eta baita ere Iruriteko Jauriko dorrea ez, hor ere pentsatu beharko da zerbaitin, pentsatzen dugu igual kultura zerbaitekin lotua egiten aldela eta aberria denen artean zerbait egiten aldugu. Eta gero, akitzeko, uste dugu zabaldu behar dela herritan ere
kultur gehiago, hau niztan dena gelitzen da Elizondon, eta pensatzen dugu, diren elkartiak, herriko kultur elkartiak, zabaldu, nola baita zabaldu aukeron. Isabel, zure txanda. Bueno, gobernu honen kultur kudeaketaren laburpena egiteko ez da minutu erdi bat baino gehiago behar. Nafarroan museo bakarra ez da itxi azken hamarkadetan. Baztan museo bakarrik. Kultura egitura eta historia aurreko altxor bat galdu dugu, Menir de Soalar. Honekin, inbertsio publikoaren 380.000 euro galdu ditugu. Bildu eta Ezkerrak beti izango dira Baztango museoa itxi dutenak. Beti izango zarete Baztango museoa itxi dutenak. Geroa bai, somatzeko gure borrokari museoaren alden nobedade bat da, baina eskertzen dugu. Bai, ez museoak bazuen jabe bat, eta familiak erabaki zuen ez zuela luzatu nahi kontratua, eta orduan ez da luzatu ahal izan, eta museoa etxi da. Museoi etzen Baztango udalerena, edifizioi Puriosenea ez da Baztango udalerena, bertze batena zen, eta arrantzuen ez zagoela prest luzatzeko. Eta hori da guziunen kontu guzia. Kultura programazioari buruz Baztanen, herritako elkartek pisu handia dute, eta herritako elkarten eskutik heldu da kultur programazio handiena eta kultur bizitza handiena. Eta hortan egin ahala egin behar dela uste dugu, orain arteko diru laguntza programekin segituz. Bertzaetik, udaletxeak kultur programazio kozkor bat eskaintzen du, hilabetero gauzak egiten dira, Iruteko gizarte bilgunean antzerki programazioa, Arizkunenean musika emanaldiak, liburutegian ipuin kontaketak, eskolekin ere bai gisa guzietako ekitaldiak publiko guziei zuzenduak. Eta hortan ematen da Baztango programazio handiena, herriko elkarten bitei hartez, eta horren osagarri bezala udaletxearen aportazioa ere inez. Eta modu hortan gauza konkretuak herritarrendako, herrian bizitza sortzeko eta herritarrek zer espresatu eduki ahal izateko. Kirolara pasatuko gara, Kirola, Giltxaurdi, bakoitzak ere, kasu honetan minuto bat, emango dugu. Bai. Bueno, nik erran nahi nuke, ni arlo honetan tokatu zait lan egitea ere, urte hauetan, eta uste dut gauzak egin diela, ez? Adibidez, Elizondon Braulio Iriarte frontoien lehorra eman zitzen, estali zen, gero Gorozta Polone frontoia berritu zen bere garaian, Arrebizko frontoia ere gara dena margotzen eta zahar berritzen, ondoreko proiektu ere Oronozko frontoia ere margotzea, Baztango Ezkerraren emendakina batei esker lortu da dirua Nafarroko Gobernutik. Eta etorkizunean ere beste proiektu importantea da, eta hori Baztango Ezkerra Bildu eta Auzolana taldeei esker, da Giltxaurdi futbol zelaiko belar artifiziala aldatuko dugula. Uholdeak eta gero gelditu zen dena ondatua, eta orain gara proiektu bat egiten hori aldatzeko. Gero bertzaldetik, beti ere urtero Giltxaurdi instalazioetan, piztinetan, dira inbertsioak eta enpresa publikoari esker urtero, lehen errantzen bezala, 250.000 euro inguru aigara aurrezten udala. Beraz, kudaketa ona aigara egiten. Joseba, zure txanda. Bai, gu proposatzen dugu lekarozen kiroltegi proiektu bat itia, ez? Hor, ikusteko ze aukera badugun, futbol zelaia berri bet iteko, bai rugbien dako, rokodroma bat ere, bolei, pixketon kirol desberdinak ikusteko aukera deni. Gero ere, emakumeen kirola bultzatu modalidade desberdinetan, eta Nafarroko Gobernuko akordia sinatu kirol pas txartela sarien sartzeko baitere. Eta gero beste proposamena bat izango zen ere, iparraldekokin hitzarmen bat sinetu txapelketak egiteko bai Baztaren eta iparraldea, kirolain bidez. Isabel. Bai, berriz ere gauza bera errepikatuko dut. Zergatik ez dugu Giltxaurdin bertze munizipioak guk bezala duten instalazioak. Bi legegintzak ditugu bere edapena eta zerbitzu gehiago bete ditzaten. Errepikatuko dut erreforma egin nahi dugun, eta hau da merendero eremua eta erretegiak gehitu, sarrera aldatu eta parkina bertze aldera mugitu. Haur txikien dituzten familientzako igerileku bat gehituko diegu. Baina bada bertze gauz bat iteko Giltxaurdi inguruan. Giltxaurdiko zubie konpontzea proposatzen duguna da. Uholdeak gertatzen direnean egiazko konponbide bat bezala. Eso?
Bai, gertatzen dena Giltxaurrekin eta zerengatik ez dagoen eskualdeko bertze instalakuntze neurri berian, nik uste dut neurri batean badagoela eta bertze instalazioak baino zerbitzu gehiago eskaintzen dituen, berakoa edo lesakakoarekin konparatuz, baina nola ere ulertu behar dugu, baztan Euskal Herriko udalerria handiena duela, 1100 kilometro bide ditugula, 23 ur deposito ditugula, herritako eskola pile bat, eta horren behar dugu ongi pentsatu zertan inbertsioekin eta zertan ez. Olako tokiak pentsatuak dire 25.000 biztanle dituzten tokietarako. Eta 25.000 biztanlekin olako instalakuntzak dire ekonomikoki biabliak. Baztanen ez da hola, orduen urtero udaletxeak aportazione bat egin behar izaten du eta zerbitzu ona ematen da. Baina ongi ikusi behar da nola ezin den gauza hauen bideragarritasun ekonomikoa. Ez du zerengatik dena kubritu behar, prest gaude zerbitzu publikoak asumitzeko eta zerbitzu publikoetan aportazio gehigarri bat egiteko ekonomikoa, baina hor behar da arrazionaltasun bat baztanek dituen behar guziak kontuan hartuz. Bertitasuna da urrungo gaia, Inigo, zuk duzu txanda, minuto bat. Gaintan aitortu beharra dago, aurreko legegintzaldian onartu zela berdintasuneko plana, Baztango udalak onartu zuela, eta azken 4 urteoketan zaila izan dela aurrera ematea izan ditugu arazoak teknikariekin, lan poltsa bat zegoen hor, eta azkenean ez zuen teknikarik Baztanerako eta egon gara nahiko prekarioan. Ikusten dugula hurrengo 4 urteetako beharko dela ez badago besterik lanpostu bat udala berak sortu eta lanpostu hau garrantzitsua iruditzen zaigu eta behar dela pertsona referentea. Eta bai proposatzen dugu hurrengo 4 urteetan ere herriko eskola txikiekin eta baita Elizondoko ikastola eta Elizondoko eskola publikoekin eta bigarren hezkuntzako ikastetxeekin landu beharreko gaia dela eta indartu behar dela eskoletan pixka bat gai hau nola landu eta nola egin bai tutorekin eta bertako orientatzaileekin. Joseba, zure txanda. Bai, pues ikusten dugu, honetan pentsatzen dugu ze pasten den gizartean, porque baden informazioakin eta baden hezkuntzakin nola gaur egun gertatzen dire olako indarkeriek. Guk bai pentsatzen dugu gauz horiek eskolatik mamiatko ezaio hezkuntza bat, eta gure proposamena da Nafarroko gobernukin eskutik gatia bai eskola proiektu horrekin, eta baita ere lege berri sinatutela ez, berdintasuneko lege berri honekin. Eta pixketoi, bai eskolatik hasi aurrekin, eta baita ere familiakin ez, arazoi konpontzeko. Eta beste problema bat ikusten dugun ere da gazten artean pasatzen da bullyingana. Hori ere ez dugu atzen nahi. Isabel, zure txanda. Bueno, antza denez, beste talde politikoen arazoa da. Guztiek diskurtso feminista egiten dute, alduten pankarta guztien atzetik daude, baina ordua iristen denean gizonek dira bakarrik zerrendak zuzentzen dituztenak. Navarra Suma zerrenda bakarra da emakume batek zuzentzen duena. Politikoki zuzena diren hitzaldiekin saturatuta gaude. 3 taldeek feministaren mozio guztiek beti onartzen dituzte, baina gero bere zerrenden buru bezala gizonak hartzen dute soilik. Bertze gauz kuriosoa, emakumeak defendatuko dugu azkeneko legislaturan bezala ez gertatzeko. Luberri bat kendu zizkieten 2 nekazariei, 2 emakumeak enpresa pribatu bati emateko. Joseba, zure txanda. Bai, udaletxeak aitzineko legealdian berdintasun zerbitzua sortu zuen, Baztango udalean, eta geroztik bat zerbitzoi martxan dugu. Hori indartzea erronka bada, egonkortasuna ematea zerbitzu horri eta Nafarroko gobernuarekin ditugun elkarlan programak sustatzea. Eremu ez formalean lan handia egin beharra dago, eremu ez formala da ikastetxetik haratago dauden espazio horietan, gaztekin, etorkizuna baitira, modu transversal batean, balio ezkidetzaileak eta balio parekideak gizarte osoan txertatzeko, esku hartze publiko guztietan, eta hildo hortan, ezkidetza programa ezberdinak abiatu ditugu ikastetxe desberdinekin. Harritzen dat, Isabelek ertentzuelek, beraien zerrendan bakarrik dagoela mazteki bat, hori hola da, baina ikusiko bagenu, aitzineko urteoketan UPNren gobernuak nola jokatu duen emakumeek beren gorputzarekin erabakitzeko tenorian aldiro trabak jartzeko, harritzen da
aipamen horri halako garrantzia ematea. Zeren Nafarroatik kanpo edan behar izaten zuten emazteki haunitzek beren haurdunaldiaten nahi bazuten, adibidez. Gaia orain uzten dugu, berdintasunena, zabor bilkatenera pasatzen gara, bere kudeaketa, bakotxak minuto bat. Duzu, Iñigo, zu hasten zara. Bai. Erran behar dago, azken 8 urteetan izugarrizko aldaketa eman dela baztanen, ez? Hori baztan, izango da Nafarroa mailan birziklatzen duena ginetakoa. Hasiera batean ematen zuen materia organikoa nola birziklatu eta sortu zen halako ikamikak, ez? Baina azken ikusi konpostaren bidez ongi funtzionatzen duela eta jendeak hori errez egiten du hori. Gero bertzaletik erran behar da ere, produktore handiekin kanpaina bat hasi dugula biltzeko beraien zaborra eta egierteko gehiena sartu dire eta nahiko ongi funtzionatzen egite. Landetxekin ere kanpaina bat egin da, pixka bat landetxeak ere sartzeko birziklatzeko kanpaina honetan eta etortzen dien turistak ere ikusteko hemen nola egiten dugu. Eta gero Askapeko kantera zaharrean horretako zaborrak kudeatzeko zentru berri bat jarri dugu eta han kudeatuko da horretan atatzen dugun zaborra edo eskonborra. Joseba Moreno, zure txanda. Bueno, erran behar dugu legegintza honetan zaborrak ongi kudeatu dela. Gero bai ere hortan egondu da, bai Nafarroa mailan hondakin lege hori egiten, eta bai baztan ere bere mendiko plan garbiketa aurkezten. Gu gero bai bezala animatzen dugu jendia konpostak eta egiteko, baina baita ere ikusten dugu Elizondon barna igual konbenigarria dela 5. kontenedoria. Hortik aparte bai ikusten dugu iruditzen bai ongi kodeatu dela zabor bilketa hemen baztanen. Isabel, zure txanda. Bai. Araboak errespetatu nahi dugu doike. Horretarako, lesakan bezala, 5. kontenedorearen bidea proposatzen dugu. Baztango gaur egungo gobernuaren aukera garestia ez eraginkorra eta teknologikoki zaila da. Baztaneko biztanle haunitz helduak dira, ez dute baino konplikazio gehiagorik behar edo mobileko aplikazioak zaborrak botatzeko edo eskandalagarriak diren zaborrak reziboak. Bertze aldetik, oraingo zerbitzua argi dago inoiz baino garestiago dela eta inoiz baino makurragoa. Paseo bat ematekin aski da. Joseba Tondo, zure txanda. Bai, Europak errandu 2020 urterako hondakinen zaborren 50% behar dela bere siturik bildu. Baztanen 42an gaude. Oino 2 urte ditugu eta helburu hortara taiatuko gara. Urtoketan, serio lanean aitu garrelakoz, aldiero, sistema desberdinak proposatuz. Pausu handi bat eman dugu azkeneko hilabetoketan eta hori da organikoa sortzen duten sortzaile handiekin hoiei bilketa berezitua egiten hasi zaie. Horai ikusiko dugu, lehendabiziko aldiz hori pixatzen hasten garelaik, horrek zer kopuru ematen dugun eta kopuru horiekin Europak jarririko helburu hortara ailegatzen garen. 2027ako 70% bereziturik biltzea eskatzen dute. Hori da helburua. Zer gertatzen da baztanen? Horai arteo, iduriduenez, hau izan behar du borondatezko kontu bat, eta borondatezko kontu bat izan behar dunez, beti tope bat dago, hortik aratago gateko. Orduan edo herritarrok kontzientzia hartzen dugu serio behar dela birziklatu, edo bertzenaz hor batzuk, 100% dena birziklatuko dute, eta holako jende pila bat dago, eta bertze batzuk utzikeriz eta zabarkeriz ez dute deus eginen. Euskara, urrungo gaia, beraz, minutu bat emango dugu, nahiko ongi goaz denboraz, hasten zara Iñigo. Bueno, nik erran nahi nuke udalean egin ditugun edukite eskertola, azken urte hauetan herriko eskoletan eta baitere ikastuantea izanduko eskola publikoan jende gehiena ja matrikulatzen dela D ereduan. Eta hori A eredua dago desagertzekotan, ez? Eta guk hori uste dugu euskaran onerako dela. Hoi bai, guk ez dugu inoiz behartzen euskaraz ikastera, animatu egiten dugu. A ereduan ikasi nahi duenak hor dauka, baina guk animatzen dugu udaletik kanpainak egin dire D ereduan ikasteko. Bertzaletik, AEKarekin batera guk udal langileak euskeran nebauti euskara ikasi laguntzen digu doainik dutergoz matrikula.
Eta bestetik, edozein baztandarrek ere nahi badu alfabetatzen hasi euskaraz, guk diru laguntzak urtero ematen izan ditugu eta emanen ditugu erresteko eta laguntzeko denek euskaraz hitz egiteko baztanen. Joseba. Bueno, gu geroa beti bai baztanen eta bai Nafarroan egoin gara euskaraz defentziko prest, ez? Hori bai, inori bazterrian utzi gabe. Batzuk ez ginoen aukera izan eskolan euskaraz ikesteko, eta hori ikusten dugu bai aukera hori badela, eta hori nolabaitera mantenitu behar da, hori gauza horiek ez dire galdu behar, polite da ikustia gaur egun aurrek nola eskolatik solasten dute euskaraz, eta hori bai zaindu behar dela. Gero beste aldetik ere ez dugu galtzia baztango euskaraz, eta guk proposatzen dugu hiztegi bet baztango hitzakin online, sistema online gise, denen artean hori berreskuratu ez, hitz horiek. Isabel. Bai, gai honi dagokionez, baztandarren errespetua eta askatasuna eta haien aukeren eta lehentasunen alde gaude. Euskaldun haunitz gara, gurea da euskera, euskal kultura, hizkuntza baztanen bere leku naturala du, arazori gabe. Orduan, gure aktitudea da hau errespetu eta askatasuna. Joseba. Bai, nik uste azkeneko urtoketan pauso haunitz eman diren eta horietako bat da herritar guztiei segurtatu, garantizatu udaletxea gaten baldin bada, berak hautatuko duen hizkuntzan zerbitzua manentzaiola eta gauza horiek garantizatuko zaizkiola. Zerren orai hartio, Euskaldunak beti izaten beginen, bigarren mailako herritarrak haunitzetan administrazio publikoarekin baztanen, hori ez da gehiago horrela. Baina horrek hola beharko luke Nafarroa guztian izan eta beraz Nafarroa guztian ere lana egin behar da. Gaurko gunean zer erronka dugu, baztanen populazioaren ehunetik 97 eskoraz badaki. Erabili berriz, aixo gutiago erabiltzen da. Beraz, gaurko gunean erronka nagusietako bat da, erabileran egin ahala itea, denek edo haunitzek egiten hizkuntza hori, gero egunerokoan engairat, agorat eramatea. Eta hemendik aitzinerat hortan beharko dire, zentratu ahaleginak ikusiko dugu, zer programekin eta nola, baina erronka hori da, ezagutzatik erabilerara pasatzea. Bueno, ikuti ditugu laugarren zati honetan puntu guzti hauek, baduzu eraitarte bat berriro erantzun itzuli bat eman nahi balen baduzue, edo beraz solastartea da. Inigo, ezkerra bezala, zugu hasten zara, minuto bat. Bai, nik aizkion kirurarloko hortan ez dut aztio izan erranen guzi arteko, eta erranen nuen ere gure beste proposamen urrengo aurrekontuetan sartzeko izan zen, kiroldegia daukago aspaldi zahartu, egiten duko, eta behar da konpondu zen itxuraz josia dago. Horren badugu 400.000 euroko aurrekontu bat hor prestatua, eta beharko da hori proiektuat ongi egin, eta horri irtenbidea eman. Bertzaldetik ere, baztan pilotalekuan ere, berdin, hori dela 10 bat urte egin zuten han obra desente bazilako itxurek eta konpontzeko frotoia, aurkitu gara gaur egun ez zila itxurek konpondu, indiela gehiago itxurak. Orduan, badugu bere beste aurrekontuatu 5.000 eurokoa teilatu hori berritzeko, eta hemengo azkenean erabiltzaileak ez bakarrik kluak, edozein beste kultur taldeak denek erabiltzen duten instalazioiek egoki edukitzeko. Joseba, bai, minutu bat. Bueno, astion erran da, baztango futbol zelaia moldatu behar dela ezkerra bildu eta auzolarian esker, ez? Gu, erran beharko zen ere nola onartu zen aurrekontu hori, azkenean aurrekontu hortan gu proposatu ginen 12.000ko proposamen bet, desfibriladore batzuk erosteko, eta talde horiek bozkatu zuten kontra eta gelditu ginen hor kanpoan. Eta gero ikusi genuen sorpresa batez nola aurkeztu zuten urgentziazko mozion bat, hori dena atratzeko, bai liveak eta desfibriladorea. Eta hortaz gu gelditu ginen kanpoan, baina printzipioz gu aurtengo aurrekontuen adosut ginen, bakarrik aldakate hori iten batzen, ez? Eta gero, zoriondu Laxoa eta Paxakako elkarti hori nola Nafarroako gobernuak egin du, ez? Declaración de bien cultural y material, zoriondu hortan aitzen direne. Isabel Olabe, Navarra Suma, zuretzen da. Bai. Bueno, ni aklaratu nahi dut gauz bat,
Zaharretxeko patronatuei buruz. Eskertzen dugu gobernu ekipoa iritziz aldatu izana. Ze duela 6 urte, Zaharretxea gestionatzen duen enpresari kontratua berritu genuenean, Bilduk eta Ezkerrak nahi zutenaren kontra, ni neu patronatuaren irtera batean 2 pertsona pankarta bat paratzen aurkitu nituen. Pankartak hauxe esaten zuen, Zaharretxeko patronatua ustelak. Arrasongi gogoratzen dut nor izan zen pankarta hori Elizondoko elizan paratu zuena. Aste bat geroxeago, patronatuaren aurkako rekurso bat aurkeztu zuten. Honako hau galdu zuten. Orain, Ezkerrak akrobazia politiko bat egiten du, kritikatu zuten prorroga onartzeko. Ongi etorriak UPN-ek defendatu zituen planteamenduei patronatuen eta osoko bilkuran. Baina hori guzia horratzeko aukera izan genuen. Joseba, Bildu, Nikoa... Bai, Zaharretxea erreformatzea lehentasun bat da. Orain Zaharretxea gestionatzen duen enpresak Baztango udalari 330.000 euro itzuli beharko dizkio eta bertze 31.000 euro baiteke ere bai, urtero egiten den kontuen likidazioetan kontuak ez dilakoz behar bezala likidatu. Kanpoko enpresa baten edukitziak beti kontuen kontrolari buruz horrelako gauzak ekartzen ditu. Inbertsio buruz, eta hemen aipatu diren inbertsio honitzi buruz, kontuan hartu behar da, eta hau Baztandar guzti erraten dugu, kontuan hartu behar da zertan inbertsioak egiten diren gauza berriak egiteko baldin bada. Zeren gero guztioi mantenitu behar da. Eta bakigu Baztanek zer lan handiak ematen dituen eguneroko mantenimendu hortan. Zeren hemen aipatu diren gauze batzuk mantenimendu hutsa dire, Iñigok aipatu du, polikiroldia Elizondoko frontona berria egiten delaik, berri egiten den guzti horrek gero eskatzen du mantenimendua berdin. Eta hor behar da, horreka puntu bat bilatu modu arrazoizko eta zentzudun batean sobera meskereitan ibili gabe. Beraz, joan da pixko bat lau zatia, joan dira, oso txukun aritu zarete, orain laugarren zati honetan pixko bat ze pakto edo talden arteko adostasunak eta elkartzeak aurrikusten duzuen, kiniela ere eskatuko dizuet, hausartzen bazarete, hori gehiagizkoa da, baina batez ere honetan arituko gara. Pixko bat elkarren arteko pakto edo talden arteko udal akordioak. 2 txanda egingo ditugu, 2 itzuli emango ditugu, lehendabiziko txandan beraz, abiatzen zera Iñigo. Bueno, Baztandar, nik laizter da pakto edo akordio buruz hitz egiteko, lehenik igandeko emaitzak ikusi beharko ditugu, baina guk garbi daukagu, guk alkatetan nahi gula egon, edo behintzat udal gobernuan. Eta horrela bermatuko dugu guk ezkerreko politikak ginen dela Baztanen horarte inden bezala, eta horregatik nahi dugu barruan egon, lanean Baztandarrendako. Beraz, guk gure programarekin bat egiten duen edozein taldeekin prest gaude solasteko, guk ez dugu problemarik edozein hemengo taldeekin solasteko. Bai, egia da eta garbi erran behar dugu, Navarra suman posiziotik oso urrutik gaudela, baina guk akordio puntualak legegintzaldi honetan lortu ditugu ere beraiekin eta prest gaude solasteko eta beste akordion batzuk lortzeko Baztanen onerako bat egin badira. Joseba? Gu gure programa aurkeztu dugu kanpora ez, eta horri nahi solastuko gara. Ikusiko dugu beste taldek ere ze proposatzen duten, zer duten, ze harremana duten gurekin, eta hori bai beti respetukin. Eta ikusiko dugu, helduen astelean ikusiko dugu nola tratzen den dena, eta hoxe, gu printzipioz ez dugu inori atiak esten, hori bai, gure akordiok beti mahai gainean patute. Isabel? Bai, beti ardura eta eskuzabaltasun politikoaz jardun gara, Baztanen alde. Udal talde guztiekin proposamenak onartu ditugu. Elkarrekin solasteko ahalmena azaldu dugu. Azkeneko legislaturan 4 zinegotzi ofrezitu ginen geroa bairi Baztan gobernatzeko. Baina, elkar ulertu dezakegu, elkarrengandik eta puntu arruntekin. Argi dago hori ez dela Bilduren kasuan
errespetu personaletik kanpo. Eta argi dago ezkerra berriro bildu dela. Nafarroako sumaren ulermena geroa baitik igaro daiteke epe hontan adostu ditugun planteamenduen arabera. Argita garbi azaldu dugu bertze gauzen gainetik bastan dela eta izango dela gure lehentasuna. Joseba? Bai, guk uste dugu gobernu akordio bat osatzerakoan programa garrantzitsua dela eta programa behar dela ikusi. Hori gobernua osatzeari buruz. Gero bertzeri da, egunerokoan kontu ezberdinen inguruan lortzen diren adostasunak. Beraz, bi eremu daude. Gobernu akordioa lau urterako egonkortasuna ematen duena gobernu jardun guztiari eta bertzaetik puntualki eta etengabe lortu behar diren gehiengoak eta akordio ahalik eta zabalenak. Gobernu akordio bat osatzeko lau urtera begira, guretako garrantzitsua gai potoloetan herritarrei hitza ematea eta herritarrei mandako hitzoi errespetatzea. Orai artioko gobernu esperientzian gustora egon gara, gobernua nola osatu dugun, egon garen alderdi guztien artean, baditugu koinzidentzia programatikoak, baztani buruzko etorkizuna pentsatzeko momentuan eta irudikatzeko momentuan ere bai, eta hori da programa, ze programa den, epe luzera, lau urterako, herritarrei hitza ematea eta hortik haratago egunerokoa aberastu daiteke akordio gehiagorekin, jende gehiagorekin. Bide beretik, beste minutu bat duzue, agian zerbait hor gelditu bazaitzue esan gabe. Bai. Nik nenduen argitu Isabel Nasmendua sortzen artista dela, baina ez guri, ez bastango ezkerreit, ez bastandarrei ez digun hasiko eta ertia ezkerra eta bildu berdina garela, hori du inork sinisten eta dudan ere badakigu ez dela. Bertze gauza da, bi taldeek ere ezkerreko politikak egiten ditugula, eta orden askotan koinzidentzia desente izaten ditugula politika egiten. Eta egia erran behar dut, azken urte hauetan ere elkarlanean aritu gara, eta nik uste gauzak ongi egin diela, beste batzuk hobeki egiten alko ziren, zigur baietz, baina egin direla gauzak eta hartu eman ona izan dela. Horrek ez du kentzen, beste talde batzukin ere, akordioak izateko, edo udal gobernuan ere, elkarrekin egoteko gu ez dugu ateak izten. Baina gauzak diren bezala erran berdile. Joseba? Hastion Isabelek erran du, hori dela lau urte ez ginela onartu bere lau zinegotzi, kontatu beharko zen, lau gehi bi, 6, ez ginen nahiatzen, bertze bat behar zen, talde hortan. Gero bertzaldetik, gu bai aurten bilatu nahi dugu eta nahi dugu tokiko gobernuen egoti ez. Pentsatzen dugu bai Iruñeko gobernua tratzen bada betetzera itzinez, badugu hor eskubide bat, harreman hon bat Iruñeko gobernukin gauzak ekartzeko baztanera. Hortik aparte eski ez dugu, ez dugu inori kanpoan utzi nahi ere. Orain arte ere, geroa bai baztanen oposizioan egonta, haunistan alde bozkatu du, porque ikusten ginen gauz onak zirela baztanerako, eta gu ez dugu trabak patu behar. Gu ikusten dugu gauzak ongi direla baztanerantzak, gu alde bozkatu dugu. Bertzaldetik bai, bilatu beharko dugu, bilatu nahi dugu tokiko gobernuen egotia. Isabel? Ez dute erabiliko. Ez dute erabiliko. Azkenik? Bai ez, ikusiko da, zer emaitza lortzen den 26an eta hortik aitzinerat zer egin daiteken. Aitzineko legealdia gogorra izan zen, kargu hartu eta handik 3 hilabeterat, gero baik aurkeztu zuen gaitzespen mozio bat lehendabiziko aldiz baztango historian, kasu hortan ere pertsonaren kontra. Legealdi gogorra izan dugu, oposizio gogorra indaku, guri ez daku iraganak baldintzatzen, gu beti etorkizunera begiratzen dugu, baina hemen gauzek ibilbide bat badut ere bai, eta ibilbide hortan ere batzuk ongi posizionatu dira ez. Guk errandugun bezala programa, zer programa planteatzen den, programa horren gainean ze adostasun antolatu daiteken, guk egonkortasuna nahi dugu, uste dugu egonkortasunak ematen duela gobernabilidadea eta baztandarren beharrei hobe erantzun ahal izatea, eta aztertzeko prest beti ere, herritarrei hitza emanez, proiektu handi eta erabakigarri guztietan. Hementxe amaitu dugu, orain beti hartzen da azkeneko minutua, urrezko minutu hori edo, hor lasai-lasai, minutu bat duzue, botoa eskatzeko eta guzti hori. Beraz, minutu bat, Inigo, ezkerratik, zu hasten zera. Bai. Bastandarro, bakizue igandean bastandarren etorkizuna erabakitzera ditu dela. Guk ez dugu ezinezko salduko, ez dugu promesa berezirik egingo, guk
promesa egin dugune da, orain arte dugun bezala, lan egin dugule zuen alde. Eta han udalean egon garen bezala, atiak irekiekin, zuek etorri izaten aldiero, zuen zerbitzura, zuen arazoak eta konpontzeko gogoakin, hortan segitiko dugula. Zuek ezagutzen gaituzue, ja urte batzuk ere damazkigu udaleko lanetan. Eta bakizue ze lan egin dugun. Beraz, nik inbarretutena da, bertze bin ere gugan konfidatzea eskatu, eta bozkatzea baztango ezkerra, bozkatu baztango etorkizuna. Gero baitik, Joseba Moreno, zure minutua. Bueno, hasteko eskerrak hemen nahi dugu orain dela 4 urte guri bozkatu zen egutenei. Eta eskatzen datzet berriz ere zuen konfiantza eta bozkaera. Eta bozkatu ezaten agaten alimetu gu izateko zuen lehenbiziko aukera hori ere. Beti gaude zuekin solasteko pres, seriotasun eta konpromisioekin. Probestu nahi dugu ere eskatzeko zuen botua, Nafarroko parlamenture uxuen dako. Eta ez azteko Europako hauteskundek ere gure aldera bozkatzea Danielen dako. Isabel, zure txanda. Bueno, zer kezkatzen nau baztanek? Gustatuko litzaidake baztan nire seme-alabentzat aukera bat izatea. Gure kezka handiena enplegua da. Kalitatezkoa, duratzailea, hau da, importanteena, gazteak baztan aukeratzeko beren bizitzako proiektuarentzat. Alde egingo dugu edozein edozein industria proposamenarengatik, errespetatzen duena ingurumena eta arauak betetzen dituena. Erakarriko dute lanpostuak, aberastasuna eta ongizatea, eta hau da, rezeta baztandarrek baztanen gelditzeko. Herri txikienak hiltzorian daude. Gure kezka handiena langabeziarekin batera. Zer gertatuko da, baztango bortz herri txikienak ustutzekin lana, etxebizitza, zerbitzuak ez izateagatik. Baztanen bizitzeko hemen bertan lan egin behar dugu ongizate handia lortzeko. Eta horrela, baztan ireki eta eskuzabal izango gara. Hau guztiarentzako, Navarra sumarekin kontatu. Joseba, zure txanda da, minuto bat. Bai, nik uste baztandarrek dagoeneko ezagutzen gaituzten, badakite zein den gure lan egiteko estiloa, herritar guztiak hartzen ditugu, ikusi gabe kotxaren kolorea zein den, hurbilekoak gara, jendea aitzen badakigu, eta modu hortan lana egiten segitu nahi dugu herritarrei aituz eta herritarrei kasu eginez. Konpromiso sozial handi bat dugu, baztanen garapenarekin, etorkizunarekin, makurren pasatzen duten horiekin, saiatu gara gure gobernuko ekintzan, gure gobernuko politiketan erreflejatu izan daiela, uste dugu 4 urteetan aitzindariak izan diren hainbertze kontu hartu direla, horien artean etxeetara totorduak eramateko adibidez, baina noi bezala gehiago ere bai, eta ondoko 4 urteetan lanean segitu nahi dugu gobernu bokazioarekin baztanen, baztan sozialki aitzinatu bat lortzeko integratzailea, herritar guztiak kontuan hartuko dituena, makurren pasatzen ari direnak ere bai, eta ondoko hamarkadetan bai edo bai, pixke bat trantsizio ekologiko ikuspegi batean. Beraz, onera arte, entzun ditugu denak, beren proposamenak aditu eta beren eskaerare azken minutu honetan ja zuzenki egina. Orai zuei dagokiozue, pixko bat pentsatzea eta bozkatzeko orduan nori eman botoa. Parte hartzea erranduko bezala eta esker mila hemen izateagatik, Inigo Iturralde, Baztango Ezkerratik, Joseba Moreno, ondako amai ongi errandut, geroa baitik, Isabel Olabe, Navarra sumatik, eta Joseba Otondo, bildutik. Mila esker hemen izateagatik, eta zuzenean zuen proposamenak gure ikusentzulei eta bozkatu behar dutenei emateagatik.